Baionan Point de Vue karrika artean festivalaren 7. edizioa. Aurten 10 bat margo berri, eta aldiuntan ere, kolore gehiago barnekaldian ere, hemen bezala Hamburger Reitin Sarnego aldean, Joan Carles Kuderken eskutik. Galderak egin eta jenden artean loturak sortzea una hemen margolari unen sede nagusiak. Duain handeiko nazioarteko artistak nun nahi, hemen bezala Lapurdiko hiri nagusian. Ari naiz egiten, nola gaztetxean margotu bardeten, saiatu naiz pixka gaztetasuna margotzen o gazte bat margotzen. Eta, azkenean da gazte arrunt baten kontrako ideiak, ez? Kontrako ideiak fusionatzea eta horrela eragin bat sortzea ikusleengan. Azkenean interpretazioa irekia da, bakoitzak ikusi ezala nahi duena, baina gutxi gora bera da, baina agertzen da gaztearen alde bat eta gero beste kontrako alde bat, ez? Alde ona eta alde txarra. Pasaiako artista uneko goi urte ditu, margozaletasuna familiatik datorkio, orain arte ederrak ikasten ditu Bizkaian, Leioan. Azkenean beti saiatzen naiz nahiko realista egiten eta azkenean tamaina handi honekin uzten dizu retratoak dena delakoa hobeto lantzen. Leheno margotzen nuen sprayakin, baina oraintxe bertan ari naiz pintura plastikoakin margotzen, pintura akrilikoakin, beste motivazio desberdina ditutelako. Eta, orain saiatzen naiz textura eta kolore eta mantxa desberdinak sortzen. Azkenean sprayekin beti saiatzen nintzen detailetsuago eta dena garbiago egiten, eta orain pixka impresionista o piktorikoago egiten. Mutiko hau Eneko da, artistaren lagun bat, eta ardiak Julieta izena du. Baionan olako 100 bat margo ditugu orain. 2000 urteko hiria karrika artean erakustokia bilakatu da.